Zarautz bigarrenetik, Erne orain bandera gorria, bera, abiatu dira. Hirugarrenetik Pedreña, laugarrenetik Kaiku. Eta haizea gaur itxasoa nahasteko asmoz etorri zaigu. Ea nola moldatzen diren hauek, erreferentzia orain artean Tirane markatu du. Lehen luzean hori bai Zumaia izan da azkarrena, 5 eta 30, gero Galiziarrek Tirangoek markatu dituzte denborarik onenak, Hondarribiko urre nazi hauetan. Hasi da bigarren txanda, Zarautz eta Kaiku bisi, segundo batera Pedreña eta Urdaibai, baliozkoa da. Irtera, ja 40 segundu dira, lanari ekin dioten ezkeroztik. Eta serioari dira lanean denak. Eta Brankas orain gogotik zaiatu beharra dute. Eta aldala baserrik ezan bezala, urik hartu gabe. Lehen kaletik Urdaibaiari da. Aurten ez da Urdaibaikoen urtea. Ora bera asko, entanatzailea Fran González ere karguz kanpo utzi zuten, Iker Zabalak hartu zuen gero ardura, eta lanekin orain sailkapenean alik eta hurbilena egitea, estropada on bat beren buruan konfiantza hartzeko, ez? Bueno, gaurko honetan meno dute hankeko lanetik, aldaketa batzuk egin ditu Iker Zabalak, Milarez hankekoa ababorretik, eta hori da gaur alde batetik dugun ontzia lehen kaletik Urdaibai. Bigarrenetik Zarautzen albistea da, lesionatutako bi gizon, Lander hartuta, Alain Osanbelak eta Lander Garrastazu gaur biak barruan dira, ea nola moldatzen diren eta nola amaitzen duten estropada. Kaiku buruan Erne, 2 segundora Zarautz, Laura Pedreña, 5era Urdaibai. Jose Luis Kortak esan digu, kale hona dugu eta ez gatoz pasiatzera, lanerako gatoz. Eta hemen Pedreñak gaur ere badu aukera gero poparian bere kategoria hori erakusteko. Horrela beharko luke, eguraldi aldaketa bat. Ikusten dena txando honetan Kaiku, poliki ies egiten ari dela eta besteak neko parekatuta, ez? Garbi ikusten da, goikaldetik, laugarren kaletik aurretik, 3 segundora Pedreña eta Zarautz, 5era Urdaibai. Eta ongi, Jose Luis Kortaren gizonak, esan digu, alba dugu, Jose Luisek esan digu hasi aurretik, alba dugu postu bat aurrera egin, ongi. Espainikoa Galizian, eta orain Donostiako banderari begira ari da alduen guztia prestatzen eta gizonak babesten. Ordu burua Jose Luis Kortak, ordu erronka, baina gaur ere erantzun hona ematen. 3 segundora orain Zarautz, Laura Pedreña, 6 Urdaibai, eta Bermeokoak lehen kale horretatik nahikoa lanekin baserri. Bai, lehiko lanak, eta nik uste dute denboraldian zehar bezala gaurko estropada honetan naite ezine horretan, eta lehen aipatzen genuen bezala, estropada on batzun beharrian, beren indarrak eta beren buruataz sinisteko zer non dauden, ikusi da hasieran etxandan lehenengo luze honetan Zarautzek irtera oso hone eman diola, Kaikuk erantzun dio, eta orain hortxe borroka, Kaiku eta Zarautz, laugarren eta bigarren kale horretatik, Zarautzek orain Brankas lan hona egin du, Kaiku Zarautz, segundo bat Sestaokoen alde, eta Pedreñari da sufritzen orain Urdaibai 3 segundora, eta Pedreña sufritzen 3. kale horretatik. Gora bera asko estropada barruan, horrek esan nahi du kolpeak eta bat direla, hor haitzeak ere bere eragina du, Urdaibai errekuperatu eginda, 5 eta 32 Kaikuren denbora, eta Zumaiak 5 eta 30 markatu du aurreko txanda. Hor da beraz tartea. 3 segundora Zarautz, 8 Pedreña eta Urdaibai, eta ez dakit, ura hartu du behar bada Pedreñak, baina nahiko atzean, 7 segunduko atzerapenarekin orain, urrutitxo Pedreña. Ikusi hor lehenengo kale horretatik ziabogon eman dula Izorzabala taldeak Urdaibaik, eta horre aurri hartzea lortu dio Pedreñari, ez?
agian hori hor saltotxoezko zeoitan ur pixka bat edo sartu, eta azkenean hori kiloa dira, eta guain ikusi behar poparean nola moldatzen diren taldeak, Kaiku eta Zarautz estropadaren buru hartu nahian, Urdaibai 3 segundora Pedreña zazpira, eta Zarauztarrak orain poparian hobeto, estropadaren buru hartu duten batakoek. Kaiku segundo bat, 2 segundora Urdaibai hurbil, 3, Pedreña zazpira, eta estropada ikusi behar dugu Baserri, eta badugu gogoa. Hemen maniobrak bien bitartean errepikatuta, goikaldean Erne zuzeneko denborak, Zarautzek 5 segundo Kaikuri, 6 segundo Urdaibairi, Pedreña zazpira. Poparian orain Zarauztarrak ongi, baina asko falta da. Maniobra errepikatuta ikusten ari gara, eta Zumaiaren denbora, lehen txandako denbora, 5:30 kontutan hartzeko modukoa. Gero hori bai, gogoratu lehen txandan tira nagusitu dela, bigarren Ziabogatik aurrera, eta Galiziarrak izan direla lehen txandako garaileak, 21 minutu eta 42 segundotan. Zarautzek Urdaibairi 6 segundo, eta poparian arazoak orain Kaikurentzat Pedreña ere aurretik jarri zaie. Nolako aldaketa orain metro gutxitan estropadak Baserri? Bai, gora berak, oso bide motzean hor ikusten die segundo mordo bat dantzan, eta gauzo gora bero denak Zarautzen mesedetako, bigarren kale horretatik Zarautz poparian izugarrizko luze egiten ari da, eta ja horrei eusteko gaiden, beste guziak gain gainean, Urdaibai, Kaiku eta Pedreña behen artean 2 segundon aldeakin bakarra, Bermeotarrak ere ongi, 3 segundotara hurbildu dira, Zarautz Urdaibai 2 segundora, Kaiku 6ra, Pedreña 8ra, hor dituzue Zarauztarraken bat ontzian, eta hemen beste branka urdina, Bermeotarrena Bou Bizkaia traineruarena. Urdaibai eta Zarautz parea, Izor Zabalaren mutilak orain ongi. Polita estropada, Kaiku 5 segundora, Pedreña ere bai zerbait errekuperatuta. Asko falta da oraindik Baserri. Asko. Bai, luzean erdi parean edo daude, oraindik metro asko falta dira. Begira Bermeo, begira zein ongi datorren Bermeo. Izor Zabala eta bere mutilekin goaz. 2 segundo, Bermeokoentzat. Luze honetan ongi, Pedreña zazpira, Kaiku 8-9. Bermeotarrak errenta zabaltzen, 4 segundo. Pedreña ere zazpira zerbait errekuperatu du, Kaiku atzean utzi dute. Kaiku brankas bai, baina orain poparian 10 segundo galduta, asko galdu dute Kaikutarrek luzerdi batean, Baserri. Bai, baina ikusten ari gara oso metro gutxitan segundo dantza, 6 segundo Urdaibaik Zarautzi orain. Nora bideon hartu behar da, hor dago gakoa. Eta hori Bermeotarrek ongi egin dute. Bai, etekin polita ateratzen nahi dira bigarren luze honeri, horre usten badiote eta Ziaboga eman, nik uste dute dudarik ez dagoela, talde indartsua daela eta horre egin berdena da, nik uste dute horrengo estropada orain artekotan duten guzila ezin emana, ezin erakutsia izan dutela, eta aurretik benburu ikusteak agian lasaitasun punto bat eman da duten guzila eakusteko moduko estropada falta dute. Zarauztarra jota datoz orain, urbildu dira 3 segundora, Pedreña 8, Kaiku 11. 2 ontzi urdinak aurretik. Bermeotarren ontzia ongi datore Baserri, fin. Hasi dira maniobra egiten, garbi aurretik, Bou Bizkaia trainerukoa. Orain, lan erditan 10:24, hortxe da Zarautz baita ere, 3 segundo. 3. Kaiku eta Pedreña. Pedreñaren maniobra itxiagoa. Hobeto irten dira kantabriarrak, bizkaitarrak baino. Eta oso politan hor gehiagoka. Bikaina. Ea orain branka ze gertatzen den.
Hortxe da, errentarekin 4 segunduko abantailarekin Urdaibai, Pedreña 11-ra, Kaiku 12-ra, eta bitxandetako demora kontutan hartuta Urdaibai 10:23, Zarontzek 10:27, Tiranek lehen txandako irabazleak 10 eta 93, Pedreña eta Kaiku baino 2 segundu azkarrago Baserri. Bai, bigarren erreferentziotik atzetik dira Pedreña eta Kaikukoak, eta esan hirugarren kale horretatik Pedreñak orain ikusiko du errepikapena askoz eziaboga hobeago eman dula. Laugarrenetik Kaiku lentxiago sartu da, baino